emisioa. Eta hori ez da korrekto, ematen dugu ez duela zer gauzten, eta konprobatuko dugu entzuten nahi zen. ¿Cómo que amaika ordu? ¿De qué vas? ¿Cómo que amaika ordu? Si ordua ondo jarri dut, ezta? No me fastidies. AMS, kabroi! Bueno, zuzen hasi gara, teorian. Zer gauzten eta konprobatuko dugu entzuten nahi zen. Vale, entzuten nahi zen baten dutena ondo doala, vale? De qué vas? Dirudia ez dira jausten, vale? Dirudia aurkitu dudala formula magikoa frameak ez jausteko. Bera, historian Twitterren agertu zaizue bideoa. Bai, agertu zaizue. Eta pizko bat arlentzunko nauzue, zeren eta banago webkaneko mikroarekin, ez dakit zergatik, nire betiko mikroa, bale, kaskoena, hemen doana, ez dakit zergatik ez da entzuten, baina grabatzen dudanean ondo entzuten da. Teknologiaren gauza raroak, beraz, beste momentu batetan beratuko dut lasaitasunez, bai, bueno, ikusten duzu hemen korbata, eta honekin eta da prest, me cago en la leche. Eta, bueno, bakarrik nagonez gaur gauean etxan, esan dut, bueno, normalen amaiketan bidaltzen hau etxera, beraz, gaur txarra izango naiz, bale, robote desobediente, hori ikusten duzu jastaka, eta robote desobediente, gure hau esan, gaur zuzen bat egingo dugula, amaika baino beranduago dira, nahi dudan ordura arte, aspertu arte, ez dakit, aspertzen behar esena, konpratuko dute behin gehiago ondo doala, eta, bai, bueno, bakarrik nagonez gaur gauean, primeran, gustoko dut ondo joatea gauza, me cago en la ostra, me cago en la leche, vale, pasatuko naiz beste eszenara, vale, eta gogoratu robotu desobediente, jastaka, eta lehen konprobatuko dugu jarri dudan kamera tokian ondo ikusten dan, vale, momentu baten beltzez ikusiko duzue, baina orain teorian ja, bai, hori ikusten duzue, hau da ongietorriak Europa Universaliz jokora, bale? Jokolari bat, kargatzen du, partida guardada, Iker Castilla, vale? Bueno, orain ikusiko duzue, 1600 urtean nago, Frantzia, vale? Ez dakit musika entzuten duzuen, pizkat hortxe, bueno, pizkatikoko dut. Bueno, Frantzia, Britania Hundia, bueno, Polonia, Lituania, Rusia, Japonia hemen, Japonia oraindik ez duela lortu batzea. Txina Ming dinastia desegin egin da, Afrika aurkitu dugu, Hego Amerika eta Amerika aurkitzen gaude oraintxe bertan. Neu Castilla naiz, bale? Hemen dago sartuta pizka bat Afrikan, Tangier eta Casablanca hartuta, eta orain txertan dago oran konkistatzen ditudalako ez duten eta oranen daukat Karsus Belli ja, bale? Gero azalduko dut in-game zer dan, lasaitasunez. Eta, bueno, hemen ikusten duzu, Hego Amerikan guzti hau, nire koloniak dira, bale? Hemen Nueva Granada, Las Guayanas, hau, eta hau nire koloniak dira, hemen nahi dut Panama hartu, bale? Kuba daukat, ikusten duzunez, isla kubana, hemen Britania hotliek aztekei eta Kriston Palace ematen ari diet, eta nahi bitartean hemen gehiago kolonizatzen ari naiz, bale? Florida daukat, eta hemengo beste hau, ez dakit dela ezin jarri duten esken izan, Castellana Lusitana, bale, Castillako Lusitana, bale? Eta hemen dago probintzia gehiago ja pizkanaka menperatzen, bitartean Frantzia hemendik sartzen ari da. Frantzia eta Britania Hundia, bueno, eta eskandibe eta emango diogu hasi jokoari, eta ni bitartean nire versus Gamerseko tazan ura pizka bat edango dut. Zuen baimenarekin noski. Amatxu baitia. Vale, orduan. Bueno, ongietorriak Europa Universalizeko pantailara, bale? Bai, bian eskerretara uste dut ondo geratu dela azkenean, beratuko dugu momentutxo bate. Bai, primeran dago. Ez dira frameak jauzi, bale, uste dut topatu dudala sistema perfecto frameak ez jausteko
inoiz bez gehiago, bale? Konpraketatxo bat, ja, egon entzuten dan. Zuen baimenarekin noski. Bai. Vale, jo, posten daudena incorrecto, no utiliza la frecuencia, Bueno, mene oraindik ez nago eman frameak jauzi direnik. Teknologiaren gauzak, bueno, gero ja bideo maileran ikusiko da josten diren edo ez. Orduan, bueno, hau pizkat goratuko dizue behar bada Hearts of Iron iruari, vale? Menu hau, zurazki Hearts of Ironari goratuko dizue. Baita jolastu duzuenok, Victoria biari ere goratuko dizue, barkatu. Sistema berbera delako, vale? Mena hartu zaizue, bueno, norekin zaudeten diplomaziak, togopak eta bar. Hau berdina da. Hemen nazioaren informazioa, nik uste hau ere ez bat dut hartu garatzen Hearts of Iron bezala da. Eta hemen informazioa ezberdina, diplomazia, ekonomia, merkataritzan, behitu, 20,7 bakarrik merkataritzan mundu berritik. Teknologiak, investigazioak, misioak, estabilitatea, espansioak eta abar, vale? Nik momentuz, hau nahi kondo daukat nire zait militarra pizkat aurreratzea, eta hemen egingo duguna izango da hau inzentibatu, bale? Hau gero eta hobeto, erreboltak izateko posibilitate gutxiago izango da, bale? Bueno, irrizaekin zerikusia, armadaekin zerikusia, eta gure basaioak direra azken finean hemengo gure koloniak, bale? Orduan, nola doa hau pizkenak abizionaka? Bueno, hemen ditugu hauek, ezagidela zergatik daude, non dauden ez da zergatik hor pajak sufritzen dute. Handa berako, claro, ez. Me cago en la hostia, zerotik astera. Mogitu ditu dalako justo, bueno, berdin dago. Denbora dago. Claro, menu ezberdinak, eraikinak egiteko, bale? Potenziatzeko defentsak, merkataritza, soldadezka oso gauza garrantzitsua da, Hearts of Iron bezala. Topak izateko eta bajak aldatzeko aleik eta harinen. Marca incentivo de soldadezka plus 500 desgaste por enemigos. Defensa local plus 200. Bueno, zago batere txarto. Granja, fábrica de armas. Bertatzen dena da, bai, karo, eta guk armak ez ditugu gastatu nahi. Hauek badago, vale. Kanal, bueno, red de carreteras, ezin dugu egin, vale? Hay que construir kanal lehenago, vale. Joango gara, ekonomia lantzen, pizka bat, harik eta diru gehien irabazteko, zeren eta gero eta arba gehiago izango dugu, eta Frantziaren kontra egiteko, Frantzia eta egiten handia tela. Bai, ikusten ez arete hemen gure Nafarroako erresuma Portugalek beneganatu zuen, duela askotik, duela jokoko onda 50 urte edo. Eta hasiko gara pizkat denbora aurrera eginez, hemen ditugu koloniaren nola doazte. Eta, momentuz ez du gortuko misiorik, behitu Haiti nola banatuten, arritzen dau Bretañak koloniak egiten egotea, Hemen dauka bat eta isla hauek ere Bretañak denak dira, horrek pillo arritzen dau. Baina, bueno, ere, esploratzeko eta beharko dituzue esploratzaileak, eta horrelakoak kontuz tropak, itxasontxak eta itxasoan zehar, bajak sufrito egiten dute, desgasto bat, behitu otomandarrak nora sartu diren, mamelukoak merendatu dituzte, benetan, eta hemendik ona sartu dira de una forma barbara, esaten dana. Errusia, lehen Moskovia zana, orain Errusia, hemen Eskandinaviarekin hor jataktuan, Lituania gure etxai bezala hartu gaitu. Txagorra jaten dago, mekon elaitz, ze susto. Hemen lurrardetxo bat hau bereganatu genuelako, kultura goda. Deseas cambiar la cultura también. 75 diplomacia, vale. Primera, kultura aldatuko du. Eta, gutxo gara, momentuz ez dakit hemen da gaude gudan, pizka bat, hemos ganado
colonialismo casus belli contra Portugal. Tienen colonias próximas a las nuestras. Hauek. Vale, osea, hemen casus belli ja irazi dugu. Osea, horrek esan nahi du, vale? Casus belli esan nahi du latina da, vale? Eta literarki itzulita motibo de guerra esan gura dau, vale? Eta horrek ematen diguna da arrazoi bat erasotzeko estatu bateri. Kasu honetan eman digu Portugalek koloniak hurbil daudelako, zeren eta hemen tektoan daude eta orduan guk Portugalari eraso aldiogu motiboarekin de gure kolonien ondoak zaude, beraz, bireganatuko ditugu guretzat, hemen zaitzen eri naiz guztia hartzen, hau gure kontrolpean egoteko, beraz, hemen gero, klonazen hau hemendik egotea, hau hona etortzea eta hau hartzea, baina, hau hartuko dugu hau, eta gero hemendik, hau musten badiogu hemen Portugalari hobeto. Baina, bueno, kurka proia barkatu segundutzu baten lagunok, ekaui. Txakulko itaduak atak zahartzearena ondo darama, baina iztarenak ez. Beraz, altzatu behar izan dut, eta izteko gainera bero gaiarekin dago hemen, eta ez dut gure nahi ezertarako ez izatea. Beraz, hemen gaude, berriz. Frantzia, bitu, hemen harritu nahu, bakarrik, bueno, claro, Guayanak, egia esan da, Guayana frantzesa, Guayana britanikoa eta gero izango litzateke Holandako Guayana. Hemen sartu zelako hemen, eta Holanda ere sartu zen inguruneenetatik, baina, bueno, hemen oraindik dira Países Bajos delakoa, baina, bueno. Hori, kasus bila da, hori, arrazoi bat, Baviera sortzen ari da, jode. Arrazoi bat izatea, eraso bat egiteko norbaiteri. Adibidez, nik... Eritu zaitu dutela. Adibidez, nik oranen eta Zeutan egin dituen kasus behizak eraso alizateko eta haien lurraldak geratu alizateko. Horregatik nago orain hemen. Eta ikusten duzuenez ja, bretxa bat ireki diegu Murreietan. Zaude honen kontra, ezta? Ez, bale, ondo. Hemen ikusiko duzue, hau da nire super armada. Hemen ja egin diogula bretxa bat Murreietan, orain ja pixka bat harin joango dira jausten. Beraz hori guretzako primeran. Eta sartu da ere Maroko. Bueno, pixka bat gehiago eta hartuko dugu lurraldea gure menpe. 200 de población en Nachi. Vale, pero hostia. Bueno, primera. Hori guretzako primera. Modificación de... bueno, mis leyes productos va. Hemendik ez dugu erasorik egingo. Pizkat morala jitsita dugu. Ok. Hau, ia, amaitzekotan dago. Hemos ganado el sitio de Orán. Vale. Orduan, ea gutxienez Ceuta, bereganatu aldiogun. Ez, Orán ematen digu. Orán ematen digu. Oranekin geratuko gara gutxienez. Behar bada armadago bita manatuko dugu eta hemen bestea sartuko dugu hemen izateko. Ez digu ematen Zeuta bestena enviar exigencia. Eta Orán ematen digu. Eta orain hemen bidaliko dugu apaiz bat, hau katolikoa bilakatzeko gure flota ona eta bigarren armada hau ona ekarriko dugu eta hemendik izateko armada presentzia pizka bat. Excelente. Vale, orain basarretara. Ager no solicita acceso militar. Argel, rehusar. A tomar por saco.
Vale, kolonia bat sortu zaigu ja hemen goian. Vale, eta hau investigatzea nahi dut, orduan hartuko dugu. Vale, hemen baten diozue eta hau hartu behar duzu. Ekartzen du bertan indar militarra, baina bueno, esploratzeria jartzen diogu. Fernando de Rojas, bueno. Eta orain terra inkognitara joan. Eta ja, bueno, jakin dezazuen desgaztea sufritu aldutera eta lakoak, baina bueno, gauza da lurraldeak investigatzea. Eta hau da norbaitena. Ikusten dudanez, bakarrik lurralde bat daukate, 6 indar militarra. Ez, lau armadan. Ona etorri, a ber. Zer dekoten hemendik. Hemos ganado la conquista de Colonia Carlos Billy contra Cado. Vale, primera. Hemos ganado la disputa comercial Carlos Billy contra Marruecos. Amenazan nuestro comercio. Guillotina. Zuzenean, nire herrian, guillotina. A ber, zer aukitzen dugun. Ezkata esploratuko dugu. Hemen ikusten duenez, hemen ez dira gehiago sartu frantsesak. Primera. Hemen imostu aldio igulako gero. Vale. Eta hemen nor dago. A ber, bitxikeriz. Hauek konkistatuko ditugu hauek amaitzen dutenean. Ese era oran 600 piku eta tomar precauciones. Tamen hiru dute, vale. Ba, bitartean hau esploratu be. Eta jardeko beste bat ja maitzekotan, ia. Vale, primera. Tamen daude portugues kabroiak. Eta hemen ere, koitaduak, koitado hutsak. Hazen nolako kabroiak. Bueno, hemen txokau egingo dut eta gien ez jotoken dugu dikate, baina bueno, hemen nor dago. Portuguesak be, me cago en la ostra. Estan zueko enduko Panama, jakin dezazuen. Panama nirea da. La ostra, cago en tal. Panama neurea da, kabroiak. Portugal bai dago sartzen pizka bat asako, egia esan da. Eta txakurraren zauka, primera. Zin dago eman arratzalde txarragoa. Kagoa letxe. Bueno, zonko egin dezala pizkat. Baina gai egin. Vale. Bondo, bakarrik bat daukanez. Vale, ba, ona. Etorri, hemen bidaliko dugu ja esploratzeria bitartean. Eta hartuko dugu hau, honekin, eta gero beste hau. Eta listo. Mejor dejarlo como está. Canelos. Nik hemendik ez dut ikusten armada bez, portuguesei, Bueno, guk hemen hau dekogu. Excelente. Bi, lau. Vale. Bona etorri eta hau hartuko dugu alik eta lehen negozio nahiko desentea dalako. Tendako jode bitu. Buah, eske gure flota me cago en la leche dira. Espainiar flota da. Nahi duzuna eta gehiago. Baina orain azken alde horretan hobetzen hasi naiz, bat-batean hasi da hobetzen nire flota, eta diplomatikoki, ostia, sarin egin dituen koloniak, ez? Bueno, bere negatu lurrak, orain koloniak sortu behar ditu, kolonia berak. A ber, zer ondo egin gauza hemendik. Vale, eta zuek, ona etorri, hortxe. Acceso militar, Túnez, rehusar. Simpleki. Botako dioguna sortzeko Casus Belli Pact. Hemen, establecer una reivindicación. Ara, aceptar.
Eta holan gerro sartu gara Tunezekin gudan, honen arrazoiarekin. Hori dela eta, sartu gara beraren kontra. Holakoa da, movida guztia. Pizkanaka bere ganatzea dena. Beratuko dut ondo doan dana. Ez dira frame jauzi ez ezer, jode, primeran. Orduan primeran egongo zarete ikusten. Edo ikusiko duzue. Egunen baten, ikusten baduzue. Orduan eukitu sistema, primerako sistema ezuek ondo ikusteko. Naiz eta kalitate txikian izan, gutxienez nahiago dut pizkat kalitatea sakrifikatu, baina frameik ez jaustea. Holan ez duzu ikusiko atranka barrankaz, hori putada bat balako be. Bueno, hau pistolekin nik uste. Hau kondizionatuko ditugu gero hauek, eta gero hauek be, guako. Jainkoa. Txiste txarra, bale? Nire txiste txarrak ezagutzen dituzue. Dago txarto itxulite gaztelera, francesa, Canadá, francesa, osea, Terra Nova. Terra Nova. Países Bajos, bitu nondik sartzen ari den. Países Bajos. Bueno, gutxenez gukin nahiko indaukagut kolonieten. Gero lasai egon, osea, zuek negaduzue kolonizatik bezala joan kolonizatzen, baina lasai egon ziren eta gero pizkanaka haiek joango dira lurrak bedere ganatzen barrura eta bar. Orduan, lasaitasun esalto zarete zergatik pizka bat saiatu murua egiten haiek ez lusatzeko, haiek ez alik eta lur gutxen arte esaten, bale? Baina nolabaiteko lasaitasunez egin dezakezu gero. Zelan da errebindikazio ardira doa eta hau ja amatxekotan dago, be, primera, gainera larrua, primera, ez egiten dute, garia, ondo. Excelente. Borain itxeran behar dugu errebindikazioa amaitzera, bideliarri izateko diplomatikoa horra. Vale. Eta behin hori, pixka bat hemendik sartu argara lasaitasunez, guzti hau hartu. Billy, hemos informado a nuestra gente de Túnez, ha sido descubierto por Túnez mientras fabricaba fastidies. Bueno, amai desala. Hau, hemen, eta ez gaitu baten dugu segi horako. Dársena, tiempo de construcción naval local menos 10%. Primera. Vale, baina behar dugu lehenik eta portuak ez ditugula eginda. Bakadizkoa hobetuko dugu gutxienez. Hori gutxienez, jode, harinago eraikiko baditugu itxasontxeak. Patriotas. A ver, egon. Aguantau. Vale, ailegatu da itxasontzia. Ondo. Vale, a ver, ona etxurri. Vale, eta orain, hemen, orain irabazi dugula. Diplomazia. Vale, orain, irubi bat, vale, dar la guerra. Muestra de superioridad. Negar la guerra. Hala, venga. Erasora. Eta zuek apoiau, bada espada. Nik orain hasi naiz, nik militarki bizka bat atxeratu bat nago, Militarki bizka bat atxeratu bat nabil, egia esan da. Feitu gana datoste beste gainera laguntza osak. Begira da ekin itzen ditugu. Falta de protección. Nuestra determinación de abrazo al libre comercio ha llevado a los comerciantes nacionales a perder delante de rivales de otros países. Necesitamos adaptarnos. Vale, bat ona. Eta beste ona. Primera, eta hartuko dugu lurraldetxo hori. Primera hartuko dugu. Vale, bueno, aceptar. Eta orain ja, hau bere negatzen, gainera datoste guri laguntza, beraz, primera.
Vale, hemen behan. Zeren nahi gauza pizka bat. Orain ikusiko duzu zergatik soldadezka ondo izatea. Horra. Bara, amabi dira. Osea, eta ez dute nagusirik, ez? Edo bai, ez dute ikusten. Hostia, 3000 kainoi, la ostra. Zortzi eta beste lau gehiago sartuko dire, zor. Hay bar 12 regimientos. Bengo dugu gauza bat. Eraman eta zortzi dira eta lau oberenak. Hau. 3 eta lau. Zerrar. Hau lau ona ekarri. Eta lan botako ditugu amabi zuzenean. Hau batu. Amar daude oraintxe bertan, piskat pasatzea. Zelan doan hau, oran aguantatzen. Diru da aguantatzen dauela. Momentuz, primeran ordun. Eta gutxi barru ja rekuperatuta egongo dira. Hori be garrantzitsu. Zuma kainoi daramagu guk, hemen, 3. Bueno, ez da giltxartu hor. Joan etortzen hona. Hona etorri orain. Zuek joan zendatzen bestela. Vale, primeran doa hemendik dana. Koloniak zelan doazte. Ondo. Bitartea, bez, bada espada ez dute egingo ziren eta igual ez dut gure nahi mantendu behar gara zelan doan dana hor, pizkanaka hemen ondo hau ondo. Vale, venga. Bengo asuntoa konpontzera. Eta hor daude pizka bat kaskata, ez dute lortzen. Jode. Ez dute lortzen, zauritzea. Hau na leche. Zute lortzen, zer egitea, me cago en la tal, me cago en la partidas argelinos. Bueno, pizkat moralki pizkat ikutu eta utzi ditugu gutxienez. Jode, zeo zer da, baina hori konpontzen joango dira, berriz. Ben, a ber, zein zuek hona etorri zarete, eta hauek errekuperatzen diren bitartean, zuek eraso. Dute lurra mekaguen, latal, mekaguen, eta mekaguen. Vale, bau ja, bakea, anexion total, exigir. Primera, eta listo. Eta orain, hauekin berdin. Onda gatoz, tropa hauekin, diplomacia, declarar guerra, mostrar superioridad, declarar guerra. Eta hauek be anexionatzera. Eta listo, listo. Ondo. Baina daude ya da, bueno, erretiroa. Baina, bueno. Eta hemen behian. Gauza da, a ber, amabi. Jode. Bat, bi, 3, lau,
bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi. Fuera. Hamabi. Ona. Hau gauza da, eraso eta eraso eta eraso bata bestaren atzean, bestela. Mile ya no podemos reivindicar más en Orán. Contra Aragón. Bueno, lasai. Transporte, eraso. Etorri. Eta eraso. Ja lotzen dugun. Ondo, ondo. Hori bai. Ja botako ditu hauek ere. Bueno, hauek hobeto Espainiatik geratzea, bada espada. Eta orain bai. Pizkate errekupertza guk morala eta eraso. Ostia, hemen Aragona eta bit topa ditu. La ostra. Potente dabil Aragon hemendik, Salto egingo diogu zuzenean eta pista. Hasiko dira zuzenean, bai. Primeran. Orduan, azkenen ez dira bilakatu. Vale. Zuekona. Hemen zortzi behar ditu. Hemen daude lau. Vale. Eta hemendik lau gehiago. Bat, bi. Hiru, eta lau. Itxi. Lau hauekona. Hau dena dagoen bezala utziko dugu. Aragoia esken, hemen nahiko fastiatu diet hasieratik, baina pizka bat Afrikara botatzen ari dira, Ez pentsa. Ez nau graziasko egiten, baina bueno. Horra, eta hemen zortzi ustearekin sobera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi eta zortzi. Eta laukoa gurekin etorriko da, ona Espainiara. Ondo, desgastea, itxasoko desgastea. Gutxienez oran errekuperatu dugu. Ez dago txarto. Hau ematen du, mugikorra daukat brillo hutsa pillo ematen duen. Ja, bueno, eskamika territan behasi gara, osea, nahiko berandu hasi naiz ere, hori egia da. Orain soldadezka garrantzitsua da, bizka soldadezka leukratuko dugu hemen. Vale, Cuencara. No te cuenco nahi, te lo cuencoto. Rekin ja dena esaten dizut. No te cuenco nada, y que lo cuenco todo. Ahora akabatu dituzte primera. Ja pizka bat nahiko zaurituta daude. Ondo. Bere ganatuko ditugu. Anexión total. Exigir. Primera. Hau ja, ezer. Hemen. Ezak izan bat zeuden, hiru bakarrik hauei be, diplomazia, declarar guerra, muestra de superioridad, declarar guerra. En contra Juan, etortzen dira edo ez. Hemen, dekogu, ideas militares. Eta igual, hau pizka bat txango dugu, eta jaurrengokoan ja beste hori igoko dugu, eta listo. Hau ja josiko dira, primera. Hortik badoazte, beste batera horra. Beraz ondo. Hau ez, mendik. Hau, aceptar. Onartu. Primera.
Hau Frantziarena da, ez Mexiko. Zismo, norekin, baina hau... Noren Frantziarena, hori da. Frantziaren basaioa da. Ondo. Hau ondo doa. Hemen nahiko pazifikoak dira egia esan da, Bat dekogu sobera. Hemen nahiko pazifikoak dira. Eta hemen baidaliko ditugu. Portugal sortu du basaiotxo bat. Bueno, lasaitasunez. Guk hemen badekogu Panama. Zurazki bedirakutuko dela Nueva Granadaren lurralde bat. Besterandik emango dio Nueva Granadari, ustut egin aldera hori. Idearik bez. Ustez bai, baina idearik bez. Eta hortxe doa dana, pitinka. Jode, zenbat diru dekogu, esko eta saspira bazten dugu. Erazten dugu kriston diru utxa. Eta saspirekin egin ara dugu. Osea, vale, horren potroak adera eta maia garbiu. Beraiekin, eske, jode. Zon le diga, un jura ambulante. Bai, hau, horren estelitatea be. Irabaziko dugu, hori hona da, beti. Eta aragoi maitatu hau. Ea lortzen dudan. Hau ben jartuta, primeran, Ja, txerundago bat, ondo. Lortzen dugun pizka bat. Hemendik moztu Frantziako kolonianeri. Eta hemendik nagusitu, klaro. Egiek pizkanaka hemendik, joan dira lurrak hartzen, baina, bueno, claro, Texas suposatzen dut tamaino bater arte hasiko dala, ez dela infinituraino hasiko gelditu barik. Orduan, zelan doa hau. Hau ondo doa dana. Dirudienez, Veíamos el sitio de Waco. Vale, diplomacia, pedir la paz, anexión total. Eta listo, ondo. Anexio total egin dugu, biakatuko ditugu Wichita. Lurraldekoak biakatuko ditugu, Jaime de Bellas Artes, baina dugu ez dugu behar, baina bueno. Honek egiten duena da, hau gero ariketa gehiago hobeto, zeren eta idea ezberdinak garatu aldituzu, eta gero honetarako eta garba, bueno, primera. Orduan, a ber, Hau ondo doa, esan da dut. Ondo doa gaina, kriston di, jode, 30. Bakizu zenbat diru hor den horri, 30 irabaztea. Ostia. Hora, egin dezakeguna da, baita ere, joan, hobetzen, ez, hauek. Hauek hobetzen joan, eta oran soldadezka hobetuko digu, esfuerzo de soldadezka local plus un incremento de soldadezka 25ean. Hau hobetuko dugu, eta soldadezka gehiago izango dugu, armada gehiago, bueno, egingo dugu lokuroiak, 30 dirutxarekin. Zueko nahi torri. Lasaitasunez gainera, eta joan dago gara beste armada bat prestatzen ere, gure flota hobetzen, en fin. Benetako lokuroiak. 30 dirutxos, berendik sinestu gabe nago. Joder. Horein da sartu bat garenean, eta maia garbitu. Benetan. Saiatuko gara, egin ja gudak bukatu ditugu da momentuz, saiatuko gara Aragoiekin erlazioak hobetzea. Lortzen dugun erlazio hobeagoak eta urtago bat hartzea.
matxu maitia. Bueno, jode ondo nagoen hemen, bihar ez naiz izango pertsona, baina primera pasatzen ari naiz. Primera. Permiso. No tenemos la cultura que deseamos. Vale, primera. Ondo, Gabilondo. Ondo doan Amerikako aurkikuntza. Gaude dena ondo usten, gure gustora, baina. Mantener diplomazia, ok. +3, hori ondo da. Daude koloniak sortzen. Ondo, zeren gero ere hauek beranatuko dugu aurrerago eta listo. Bi lurralde bi hauek matxakatu horkoei, lokalei. Eta listo. A ver. Etiopia hartzen ari dau. Jode, behitu otomanda. Cago en la ostra, otomandarrak. Mille, por fin hemos conseguido convertir a los herejes ahora. Vale. Ondo eruditzen zait. Orain kristaua da. Eta flota behagoa ingo dugu la ostra, hemen gaudelarik. Galeoiak sortu. Eta gero bestalde batetik ja armada sortzen joango gara, beste armadatxo bat. Kainoi pare bat, hauetako pare bat, eta hauetakoa. Hemen, aquí, a tutiple. Total, dirua soberan dekogu, me cago en la ostra. Mire, por fin hemos conseguido convertir a los herejes de Waco. Ondo eruditzen zait. Baina nire ez ditugu ipidaltzeko. Bitartan igual hauekin pizkat esploratuko dugu, jarriko dugu neri hemen. Eta ona etortea. Adibidez, pizkat esploratzeko, ia zer topatzen dugun hortik. Bitartean, kolonia bat Antiokia, ia amaitzekotan dago gainera, ondo, a ber, ona. Zingara asko urrundu, zen eta bestela, eta zeo zer dago. Terra inkognita. Ihi. Eta topatu ditugu. Pueblo. Montaña desdeñosa. Vale. Vale, ahora Juan, excelente. Vale, eta orain hemen bidali, eta hauek hau nabe. Hau dago behiaia, eta honekin ja pixka bat, ona botako gara. Ingurune honetara, pixka guztia hartzera, alik eta gehien. Ondo doa, ez pentsa. Ondo doa hemen gauza. Eta zueko nahi txuli, pixka bat... Portugal nos comunica el suceso popularizado de los tejidos de seda. Siempre ha habido un gran demanda de seda en todo el mundo antes de que la media una fuerza de una mayor disponibilidad de seda, tanto como... Entonces, pues vale, ondo iruditzen zait. Serán guas dirutzas. Tamai positivo. Panaman altzatu dira. Begira darekin hiltzen ditugu. Ondo. Vale. Ondo da gauza. Putada hemenik mustu digutera eta plana zen ana etortzea, baina bueno. Perdi zait. Ez nago asko larritzen. Pueblo mendikutxea konkistatuko dugu be. Ematen duet nahiz pizke bat haunditxoa da, ez pentsa. Uste buena da, me cago en la ostra. Portugal utzi naute hemendik. Eta hemendik ezin dute erreglutau. Beitu, eske beitu flota nola, me cago en la ostra. Aceptar. Palacio Real, refinerías, o sea...
hor nabil, teknologia diplomatikoan nago potentzia baino gehiago, osea, exagerazio bat da. Benetan, ondo. Solicitud de compensación. Las comisiones no solían tener voz, pero las instituciones. Onartuko diogu. Vale, prestigio ez da dana mundu honetan. Dirutxe zelan, eta zeia, hasi da nago eritzen. Lehenengo tropak nahiko txokostatzen dute, osea, gero ja besteak, ja, bizkat bera egiten du. Baina, bueno, ondo goaz, osea, ez pentsatu txarto goazenik, jode. Gora hau egiten bitartean, hobetzen. Hori da, primera. Eta espero dut hau ere, primeran joatea. Bai, ez dira jauzi framik ez ezer. Primeran doa, live, eta ez... Buah, posten dauden ondo joatea. Aurkitu du sistema perfektua ez jausteko zuzeneko bideoak. Me cago en la leche. Horrek posten dago. Asko gainera, asko. Mejor dejarlo como está. Eta hau bukatzeko zurian dago. Bukatzeko zurian. Eta zerazki beren ganatuko dutela. Ea, beren dagatzen duten edo ez. Nik ezakit bere ganatuko duten, igual hemedik Wichita edo sortuko da. Naixa, iso polita. Naixa. Zeran guaz dirutxas, ondo, hogei positibo. Bukatzeko zorian. Primeran, bai, bere ganatu dute, uste dut. Enviar, eta ona. Eta hemen hor batu eta ondo. Nien sortu da hemen beste itxasontzi bat. Beste gai bat, flota hau da. La ostra da flota hau. Bitertzio falta dira bakarrik hortik. Bueno, badena primera ondoa, ez pentsa, Frantzia hemen ikusten naiz izaten dure altzamendu bat, hau zer da. Frantzesek hartuta, ezta? Por Francia, la hostia. Frantzia nondik sartzen ari da, illa de Dios. Osea, automandarren kontra, osea, Frantzia dago ateratzen oraintxe bintzan, osea, hartzen ari du, sakila atera eta alduen aldi guztietatik jipoitu. Jode, lagun. Horrek ez nau, mazke beldurra sortarazten nire gorputz barrunbetan. Nama gutxenez izango dugu guretzat, hori ondo. Primerakoa ia izan da, taki josera gero joango gara. Bat nagoen baitzen dugu. Egurra gainera, madera tropical, excelente. Zueko etorri eta bidali eta zuek hori da, horra, primeran, harin ikasten duzu, eta gero hemen hau ona bidaliko dut gero hau hartzera eta listo. Eta bostara horiekin, hoetuz joaz, pitinka, astiro, mazazpi. Ondo. Hogei iaia beste armada bat sortu dugu, jode. Eta hemen, bi galoi gehiago. Hemen sortuko ditugu soldadu gehiago. Hauetako pare bat eta hauetako batzuk gehiago. 8,3 bakarrik, osea... Hori begiradarekin ordaintzen dugu. Vale, hau, momentuko ditugu hemendik eraikitzen. Me cachis la porreta. Cago en la leche.
Eta ura agortu egin zait. Ai, amatxo maitia. Ze ondo doan hau. Eta zein txarto pasartu dudan. Ez dakizue zuek ondo zein txarto pasatu dudan Frantzian nire erasotzen eta alakoetan. Osea, joder frantzesekin. Haze jipoi desente ematen ari duten. Ostia. Napoles berriz hartzen ari du Sicilia. Eta ez dut oraindik Espainia sortu, kontuz. Ez dut lortu oraindik Espainia sortzea. Ok. Ondo, 9,6. Muerte de un mercader. Los hombres más ricos de Castilla han muerto sin dejar heredero. Las regiones y las artes, va, o sea, mesedes. Que estuvo behar diru gehiago, o sea, esto se flota. Con Génova. Cuando se dan los siguientes. Ceuta, propiedad de Castilla. Ez da zer falta oraindik horretarako. Horretara goaz Aragoiekin ondo. Hori gustuko daukat. Aragoiekin erlazionak izatea ondo da, pero bizkat gehiago hobetu behar dira oraindik. Haiekin gero basaiak sortzeko eta hortik bereganatzeko haien lurrak. Gut pizkat mercantilismo pizkat galdu. Joder, 3,3. Vale, listo. Bigarren armada bat sortu dugu hemen Espainian. Ez da batere txarto. Tuatzen zarete igual, orain Portugalen kontra egiten badu irabazi dezakegula nahi dugun eta gehiago, osea Portugal ez dauka ematen indar guztia, osea Nueva Granada bidez erraldoia bilakatu zait. Osea, eta bakarrik sortz, osea, bikoitza eta bakarrik sortz. Bueno, Francia, como su nuevo heredero o como su nuevo enemigo. A ver. Ay, me suena, me suena. Bien. Hasta verse. Cago en la ostra. Esto como enemigo izan dela. Ez dut uste como heredero izango zenik. Izango litzateke la ostra. Enemigo, bai, justo. Inglaterra ere noka hor en el punto de mira. Eta Frantziaren txat nik uste dut hasi naizela bizkat bilakatzen mehatxu bat antzeko bat edo, nire ustez uste hasi naizela beraren txat. Baina, bueno, hemen abantaia daukat, ditut bi lurralde honen kontra, hemen baita ere bi lurralde honen kontra, eta gero Europan beran ez dakit nola egongo naizen, baina gutxienez berbada kolonien artean nik uste dut abantaia izango nukela kolonietan. Kolonietan zitxe egin da. Beste lurraldeetan idearik beste, hemen Europan. Hemos ganado la disputa comercial casus belli contra Francia, amenaza nuestro comercio. Osea, orain txarten erasotu aldiot, esan ez, nik hobeago naiz. Así de simpli. Gutxiko ez dugu egingo. Vale. Eta behar bada hemen beste bi sartuko dizkiogu. Hauetako bat eta hauetako pare bat. Hor, nahiko pizkat infanteria gehiago izan. Beste dozer baino. Eta polita izango litzateke Frantziari lurralde batzuk kentzea. Oso polita.
Hendik pizkat sartzea eta kolonia kentzea, izango litzateke ja kolonien gatik burrukan azte izango litzateke, vamos, el no va más. Adibidez hemen Mexiko hau kentzea, izango litzateke bakarrik bostekot, hemen bederatzi ditut eta hemen beste zazpi, hauek bakarrik dira 15 eta gero hemen beste 6 ditut, horreta bat. Kontuz ez dala zer, inaldiot hemen kriston aberia. Eta hemendik antzeko, egongo gara. Baina, bueno. Eta flotak, flotak. Nite konto flotekin. Negatibo, asko gatik. Kenduko dugu hauetako bat, eta hendik saiatuko gara bakarrik hauek kentzen. Hauetzen dugun. Bai, primera, hor. Hemeneko western modatxo bat. Bai, horra joan, horra bertan. Hauetzen denatu gara, eskaz diruz, Hor, primera. Se tomar medidas. Una compañía colonial está en bancarrota. Hartu behar ditugu neurriak. Ez eta hori prestamo bat izatea. Ezin dugu onartu ule koloniak egoera txarrera joatea. Bakarrik hobea gora joan behar dira. Eta aztekeia, kriston paliz eman diete, Fua. Britaniarra handiekin hobetzen nahi nahiz, gehiagin ikuste. Frantzesek noreken dekote, hauek, hauek dira frantzesen protektoratua. Frantzesek aliantzak Hungria, Polonia, Aragoi, Lieja eta Malaga. Joder. La opinión de Francia, Castilla es rival. El traje militar está 17. Haiek amazazpean dekote eta guk amairuan. Gaude, militarki gaude atxeratuta asko. Hor gutxi. Militarki gure atxerapena mortolidea militar nezai. Gure esploratzaia egin da. Hori da esan dago, nahi nagoena benetan. Militarki gaude kaskatuta, baina asko. Descuido, no puedo hacer cosas solo. Poder de comercio local, museo. Nahi hago el comercio local hobetzea. Son excelentes noticias. Eta, bueno, pizkenaka horra doa. A ver. Guardando automático, descubrimiento, bueno, mundua pitinka ja gaude aurkikuntzak egiten. Gaude bitu, Madagaskaratzen egiten. Asko gustatzen zaiz, zeren gutxi gora bera historikoki nahiko ondo jarritzen du historia. Eta horri asko gustatu egiten zaite. Bai Hearts of Fire, bai honetan historia, lerro historikoa nahiko ondo jarritzen dagoelako. Beraz, puntu positibo bat da berarentzat, ez pentsa, jode, horrelako jarraipen bat egoki bat egitea zaila da. Zaila da, alako jokotan hain ondo egitea. Ostia, -13. Gero mantenudo eta maika. Economía. Es que infracción adibidez. Aceptar. Onartu. Mantenimiento de la flota. Chico dugu pizkat igual. Pizkat jaitsiko dugu momentuz. Hau.
arazoak pizkat konponduan arte. Tampoco pasa hor, justito izatarekin diru sarrerak soberan. Moralan pizkat gitxiko zaigu, baina bueno, gero gudazten bada edo, sartuko gara nola baitean. Hola nere kredituak intzen dugu eta arazoak konpontzen ditugu. Batxe onda, hau badago iaia, gure kosta. Ezen esan gura, honen bilakatuko dala, argita garbi. Baina, bueno. Berdin dago. Vale, primera. Eta hau dago, hor bilakatzen, ondo. Hemendik jarraituko dugu, momentuz. Ez daude hurbil. Hau hartu behar dugu. Baitartan ona, joan, adibidez. Gutxitara. Lurrara lotzea, baina. Carlos, hemen da gure lehenengo gure heredero berria. Zein da gure errabean, orda? Rey Juan IV de Trastámara. Fuerte. Ondo ditzen zait. Es que te digo, o sea, pues vale. Besterik ez, o sea. A ver. Esterión del Uruguay Mariquita tú. Tristes noticias, la que dice una persona Duarte II de Avis de Portugal han muerto nuestro matrimonio real. Bueno, xurazkoren badute. Hostia, Aragoi deklaratu na. Hostia, Carlos hil egin da. Geratu gara heredero gabe. ¿Qué dices? Baitu, Portugal bota digu eskontza. Nik uste dut horre egondera bitu, tercio español. Chin. Cañón pequeño de hierro. Hau jarriko digu. Vale, ondo. Primera. 3,6 horrein dekogu diru sarreraz. Esto batere txarto. Aragoien kontra gutxienez flotan irabazten diogu. Eta hemen irabazten diogu. Arazo egon daiteke hemen edota hemendik. Lurrar dagoetatik, Afrikatik, baia. Ipar Afrikatik. Claro, gure beskiak hartu digute orain. Mariquita badago iaia. Ondo. Ia bukatzen duten. Mariquietan. Eta gero ja hauek edozin momentutan edazeko diogu. Kolonia autosuficiente. Venga. Eta bidali. Beste kolonia bat guretzat. Joder, Nueva Granada dago potente, internos, vale. Eta hau badago ere ia. Un nuevo asentamiento. Nuestros esfuerzos para desarrollar así. Nos han rechazado nuestra capital y comienzan a establecer un nuevo asentamiento bastante lejos del original. Las personas acuden al segundo asentamiento y no nos queda más que dividir nuestros esfuerzos. Más gente significa más impuestos. Fuera. Ondo iruditzen zait. Milei, los inglaterras de Wichita se revelan. Digute zer egingo, así que una era dorada para la cultura.
Hala, guretzako prestigio gehiago. Zein ondo, Azkenean ez dute zer beren ganatu, toman dut gandik. Bueno. Jakingo dute. Ea, amaitzen dugu ja Polonia txorren bat gehiago egiten, eta nik usteia gutxi barru utziko dugula. Pizka bat kaskatan abil, fregaua egin behar dut, eta gure dut pizka bat zehozerekin klasekoa, ordu bat erditar arte, edo ordu bitaraino, eta gero pizka bat lo egin. Bestela bihar ez naizela izango inolako pertsona, eta bez hori ez da gauza. Gero bestalde batetik gauean zer utziko dizuetik gotzen esunan hautzeko bideotxo bat. Bihar izan dezazuen prest. ¿Sabes el pago de un préstamo? No me digas. Ez naiz konturatu horretaz, ordaindu nahi dut, benetan. Baina... Bueno... Pizkat kaskata diruz, hau amaitzen duen. Amaitzekotan dagoelako. Eta Quijos be. Utsi falta zaio. Ya no considera Castilla como su rival. Hostia, zelan hobetu ben bat batean. Epa, ez, cancelar. Britania hundia. Se ve. No tenéis diplomáticos. Vale, gaukendoko dugu, aceptar. Ya Inglaterra gure alde badago izango da la hostia. Perfecto. Frantziarekin sasarri ikusi dauka. Rivales, que ba. Hor dago koska hundia. Horren Britania handia gure alde dagoela, izan algara geldi ezinak, ja, orain, uste dut ikuspuntu aldatuko dira frantzesen txat. Baitu, eskontxatadan abidatzen digute. Frantzesek orain bai flipatu aldutela. Inglaterra nire alde. Hau, gertatu zaidan oberena da oraintxe bertan. Drama joko guztia hori gertatzeko. Baina hori bakarrik gertatzeko, Viendo a tu auténtico yo. Un nuevo heredero. Nahi badut heredero berria, gainera nahiko nahi mi reino con Quijos, excelente. Vale. Hau badago, primera. Orduan, ona. Eta mendik ezin gara aurrera egin. Que putada. Hau hartuko dugu. Eta gero, Iquijos, ere. Eta Nueva Granada dago potente, kabroia, Baiko guia ia, zenbat diru daukagun bat batean. Eskoleko sozial bonanza cafetera. Pues vale. Eskorain ja, Britania hundia ja aregin. Britania hundia aregin ja ondoan ja Frantzia birritan pentsatuko du gudan sartu baino lehen. Hori hortatik bakarrik ja kriston abantaia dugu. Ondago eta sortz? Ez, ondago eta sortz eskatuko. Ondago eta malau. Zaurrengo jabetan ja itxul dezakegu. Ondo. Todos los pagos primeran eta ja igual dezakegu pizkat mantenimendua. Hortz. Ja, Frantzia berritan pentsatuko du. Kontan hartu hemen, ja, Inglaterra hemen ja hipoetu dezakeela. Eta hemendik be, hemendik dago
ondo sartuta Britania handia, bueno, ja da kolonia bat, gehien bat, baina, bueno, osea, hor dabil, beitu, osea, Terranova, eta hemen inglesak. Hau izan daiteke un mapa, beitu, Aragoia, gure gana datoste pixka bat. Diplomáticos adicionales, ole! Hori toliko zaigu, ara, baina zer ematen digu, ez dut ondo ikusi. Diplomáticos adicionales, las necesidades de expansión de nuestro... Mantenimiento diplomáticos +1. Joder, hori ondo dago. Baina ez dite mal. Son buenas noticias. Mucho diplomático +1, baina alendik 0, ez da gehitu. Baina, bueno. Ematen dugu Aragoi pixkanaka uste aldatzen duela. 0,11. Eskatean kanbalatzen gaude honekin. Ia lortzen dugu norro betzea dirutza. Beten, ostia! Arsenal Nacional. Los límites de fuerzas navales, no como la primera. Hau jo betxe laguntzea ondo gongo litzateke. Datxe dira, osea, ez dira broma, bez. Datxe tope izan da, kontuz. Vale, baina egin zeo zer, Nik sartuko naiz, baina zuek ere egin. Bakarrik ez nahi sartu. Suicidio da, niretzako. Estáis tardando. Un nuevo barco insignia. Nuestra flota no puede estar completa sin un glorioso barco insignia. Un mascarón de proa de oro suena bien. Está el modelo disponible más barato y ya valdrá. Nada, hau. Dirutza bizkat gastatuko dugu, hor. Eta berriz, kreditua eskatu dugu, claro. Eta berriz... Hau gehiago jistera. Kreditu hori ondo tapatzeko. Kontra konpontu behar gara. Eta kaskata hau ekonomikoki, Pensamientos de herejía. La fe no se puede comprar, pero el silencio sí. Ahora, es una lástima, pero si tiene dudas, es poco adecuado para su gusto. Hala, fuera. Nunca hayas dado caer de nariz. Claro, dudak baditu fuera, guillotina eta listo. Jode, beraien gaudela. Bueno, ez, guillotina berenik pare bat mendigatzen zezkio, baina, bueno. Hala, erantzako diogu. Eta kendu dit, no me jodas. Benetan kendu dizkidala. ¿De qué vais, cabrones? Osea, seriotan? Bitu, osea, zuek amaretan dik hemen ezin erreklutatu. Ostra. Bueno, berdin da, osea... Arazo konpondu behar dugu horik eta lehen. Pero gaina ez ditut bi armada. Kagoela, ostra, eta ez daukat porturik bez, hementxe. En fin.
zer pentsatu beharko dut. Bueno, horre gutxen espazio, los ingratos... Hombre, birritan ni de palo. Behin, bueno, bi, ni de palo. Hori pikutara, ondo. Eta nik ikusten joango garela, zuzeneko... Esaten dute nuen... Bai, izan daiteke bai. Bueno, nik uste hemen ikutsiko dugula gaurko saioa, bale? Pizka bat ja... Nahiko txogoa sordu eta piku edo. Eta espero zen gustoko izatea esan da. Printzipioz dena ondo joan da, bale? Ordu bat eta 5 minutu daramagu. Ea Twitterren zer hartu zaigun. Oculus... Guretzako ez, eta nagusi jauna, ez dakitago ikusiko duzun edo ez, baina nik uste ez daudela, gimirautxea programatzen ikuste, ez daudela denbora galtzen. Gainera, gustora egiten duzu gauza bat da, osea, gustora egiten baduzu, zergatik ez duzu egingo, osea, nahi duzu, gainera nahi duzun, zuk nahi duzulako egiten ari zaude. Zu gustora bazaude eta disfrutatzen ari bazaude zerrekin, zergatik ez duzu egingo. Ez dakite ondo azaltzen nahi zen. Adibidez, neu nahi izango manoz nuke zergatik egin behar YouTubeko bideoak, baina nik hau egiten disfrutatzen dut, horregatik egiten dut. Ez? Eta jendea esan dezake, zergatik egiten duzu hori, zure helburua ez bada, nolabaiteko emaitzak lortzea, ez? Hau da, jende asko, igual gaur egun jende asko doka buruan, YouTube bideoak eta kiston fama izatea eta kiston dirutza irabaztea. Ez, osea, fama eta dirutza, pues, bost, osea, egiten dut disfrutatzen dut dalako, eta ere gehiago, egiten dut disfrutatzen dudan hizkuntz batekin. Zergatik ez dut egingo? Pues, zergatik ez, ez? Ez dakit ondo azaltzen ezen. Baina, bueno, oen arte gaurko bidea, mentzen ere ikusten nahi zorentxe bertan YouTubeen, gien eskota egun 3 egon zaretela, eta oraintxe bertan tiempo de reproducción total horas bat, eta mayor número de conexiones simultáneas 3. Bueno, hor jartzen baduzue, eskerrik asko horregotegatik. Ez bazarete egon, geroago ikusiko duzue, berdin, mil esker egotegatik, zuzen ikusteagatik, eta beste egun baten gehiago. Gainera bitu, harrapatu truko da, frameak ez jausteko. Ez eta, bueno, beste egun baten pizka bat gehiago saiatuko naiz kalitatean egoten, eta frame pizka bat gutxiagotan edo, ea pizka bat lortzen dudan, kalitatea pizka bat igotzea, baina frame kantitate txikiagoarekin segunduro, igual hor, nolabaiteko tarte bat lortzeko eta kalitatea hobetzeko, porque 240 pixeletan pantalla handian jartzen baduzu, pizkat kutlia da, ez? Hau da, baina, bueno, bitrate 360 daukat, bueno, nik uste dut ondo dagoela. Hori, besterik gabe, espero zuen gustuko izatea, gustuko izan baduzuak ez izan baduzuen, eta hurrengora arte lagunok, agur, Siberua.